Ikasgeletan mugikorra erabiltzea debekatzeko eskaera eraman du gaur Altxaburua herri ekimenak legebiltzarrera. Elkartea 20.000 familiak osatzen dute eta 20.000 sinaduraren babesarekin joan dira justu ganberara. Aurretan eraben artean mugikorrek distrakzioak eta jazarpenak eragiten dituztela diote. Arazoa larria dela, sistematikoa eta beraz, erantzun eta irtenbide bateratua eskatzen dute. Ikastetxe guztietan berdina. Horregatik eskaera zuzena egin diote hezkuntza sailari. Dekretu bidez debekatzea. Eskola bakoitzak mugikorren erabilera arautzeko autonomia izateak ez du arazoa konpondu. Are gehiago, sakondu egiten du desberdintasunak sortzen dituelako eskolen artean. Dekretu bidez, ikastetxeak telefono mugikorri gabeko arnasgune espazio libre izatea arautzeko eskatzen dizuegu. Erabaki zuzena, beharrezkoa eta premiazkoa da, ezin dugu gehiago itxaron.